Bueno, ordezketa metodoarekin jarraitzeko, 108. orrialdeko lehenengo ariketa eingo dugu. Bueno, egin behar duzue, baina hemen dituzue ebazpenak. Lehenengo sistema, x gehi irui berdin bost, eta bost x gehi zazpi berdin amairu. Beti lehenengo galdera da, zein ez ezagun askatu, zein ekuaziotan. Tarduan, normalean joko dugu beti, ba, solte dagoen bat, edo ekizamen kasuetan solte dagoenez, hau da, ez daukola inolako ze koefizienterik amen alboan, ba, zaiatuko gara askatzen edo bakantzen x hau. Horretarako, minus irui ipiniko dugu bestaldean, hau da, x berdin bosken irui. Eta betiko moduan kuadro batean sartu. Orain, ordeztuko dugu, bigarren ekuazioan, x-aren ordez ipini bosken irui. Ekartzen duguna, eta da, bost bider x-a kendu eta parentesia zabaldu, eta parentesi barruan ipini x-aren balioa, bosken irui. Gehi, zazpi, berdin amairu. Biderkak eta egiten dugu, bost bider bost, eta bost, bost bider minus iru, minus ama bost i, gehi, zazpi, berdin amairu. Orain, iak berton batu, minus sortzi i, eta hogeta bost, bestaldera pasa, edo ekuazio biete, alde bietan, minus hogeta bost egin. Beraz, amairuken hogeta bost, geratzen da, minus sortzi berdin minus amabi. Hemen ikusten dituzue, erdi borrata, gogoratzeko, minus sortzi hau, zatitzen doianean, zuekzaten mozuan, ez duela ikurrik aldatzen, nik gomendatze dut, esatea, minus sortzi berdin minus amabi bada, alde biak zati minus sortzi egiten badugu, hemen i geratzen da, eta bestaldean geratzen da, minus amabi zati minus sortzi, beraz, bi, plus zati, parkatu, minus zati minus, plus geratzen denez, amabi sortziren simplifikatzen dugu, biak zati lau, amabi zati lau iru, sortzi zati lau bi, beraz, iren balioa, iru biren da. Orain, balio honekin, joko dugu, ekiza bakando dugun lekura, iaren ordez, ipintzeko iru biren, beraz, bost, ken iru bider iru biren, izango da x-aren balioa. Beraz, bost ken behatzi biren. Zenba biren dira bost? Ba, amar biren, gogoratu kenketak egiteko mkt egin behar dela. Bai? Eta simplenetariko bat izan, mkt egin behar da. Amabost biren ken behatzi biren, da bat biren. Beraz, soluzioa zein da? X-a bat biren, i berdin iru biren. Orain joko dugu urrengora b. B ekuazioan, B sisteman parkatu, berriro egiten dugu galdera berdina. Zein ekuaziotan zezagun askatu. Daukagu, hemen i koefiziente bari, bueno, bere koefizientea minus bat da. Tarun, hemen askatzeko gehienetan egiten duzuena zeu eta 3x bestaldera pasa, ze beti pentsatzen duzu askatu behar edo bakandu beharren ez ezaguna eskerraldean ipini behar dugula. Bueno, hori ez da egia. Guk aldugu minus i hau eraman bestaldera eta iru hau eskerraldera pasa. Eta holan, daukagu i dala iru ekizken iru. Modu honetan, beste bidea, beste bidetik sortzen dira zen arazoak ikurrekin, izenukin, ba, amen, ni uste dut, gainitzen direla modu arraz batean eta ez dira gertatzen. Bueno, orduan, behin i iru ekizken iru dala jakin, lehenengo ekuazioan ordeztuko dugu iaren ordez hau. Beraz, idazten dugu 6x gehi iru bider parentesia eta barruan iru ekizken iru ipini. Orain biderkak eta egin, iru bider iru bederatzi ekiz, iru bider minus iru minus bederatzi, eta haukagu 6x gehi bederatzi ekiz, ama bostekiz, eta minus bederatzi hau bestaldera bederatzi. Orduan, minus amabostekiz berdin behatzi bada, ekiza danak alde biak zati amaboste ginez, behatzi amabosten. Hau, aldugu simplifikatu zati iru, behatzi zati iru, iru da, eta amabost zati iru, bost. Beraz, ekizaren balioa, simplifikatu ondoren, iru bosten. Orain, ekizarekin, joko dugu, i bakandu dugun lekura, eta hemen, ekizaren ordez ipinita iru bosten, kalkulatuko dugu, iaren balioa. Beraz, i berdin, iru bider iru bosten, ken iru. Iru bider iru bosten, hamen kontu, ze batzuk,
pentsatzen duzue, bidertzeko hau, bueno, pentsatzen duzue, ziurazki nahi barik egiten duzue, bai zenbakitzaile, bai goikua, zuzatzen duzuan, zenbakitzaile eta bai izendatzailea bidertzen dituzuela. Txarto dago hori. Hemen ez da ikuste, baina hiru zati bat agertuko zan, eta bidertzen dira goiko biak, eta zenbakitzaren goian ipini, eta beko biak behinan. Beraz da, hiru bideriru, behatzi, bosten. Keniru. Kenketa hau, egiteko emekat egin behar dugu. Bosten, zenbat bosten dira irunitate, ba, amabos bosten. Behatzi bosten, ken amabos bosten, dira minus sei bosten. Olako kenketetan sarri, ba, eitzen duzu kenketa, baina ikurra astu itzen zarie. Ba, minus sei bosten, iaren balioa. Eta soluzioa, x berdin iru bosten, i berdin sei bosten. Bueno, orain, C ekuazioa, ekosistema, parkatu. Ekuazio bi hauetan, kau, lehengo moduan ez dako guia danetan agertzen da x edo i bidertzen zenbaki bateaz, koefiziente bateaz. Beraz, nahi eta nahi ez, edo zein aukeratuta ere, agertuko zaigu zatiki bat. Bueno, orduan, zeinetan aukeratu zein, hori ja berdin dio. Beti, pentsatu behar duzue, zeuen ustez, eta hori da erabaki personal bat, zeuen ustez, simpleen geratuko dan, ez ezaguna, askatu. Denaren jakin, beste bide batetik hartzen baduzue, zenbakiak desberdinak agertuko dira, baina ailegatu behar da leku barrinera, Azik elasai. Nik hemen erabaki dut, ba, bi hemen bigarren ekuazioan x askatzea. Daukagu, bi x berdin bat ken irui, beraz x-a, zati bi egiten dugu dana, izango za bat ken irui, zati bi. Kuadro batean sartu, eta arduan, joko dugu, lehenengo ekuaziora, x-aren ordez, ipintzera hau. Iru bider, x-a kendu, eta zatiki hau ipini. Bat ken irui, zati bi. Gehi, bederatzi, berdin lau. Orain, bidertzen dugu, gogoratu, zatiki bat bidertzeko zenbaki bateaz, zenbakitzailea da goikua bidertzen da bakarrik. Orrun, batuketa, kenketa bat dagoen ez goian, ba, bidertzen ditugu biak, bai bata eta bai irua. Bas, iru bider bat, iru, iru bider minus irui, minus bederatzei, biren. Gehi, bederatzei, berdin lau. Ekuazio honetan, agertzen da zatiki bat. Gogoratu, zatikiak agertzen direnean, izendatzailea desagertarazteko, egiten duguna da, bidertu ekuazio osoa, bider izendatzaileen MKT-a. Kasotan, izendatzaile bakarra denez, bider bi egin behar dugu. Beraz, bi biderau, gehi, bi biderau, berdin, bi biderau ipiniko dugu. Ez? Bi bider zatikia, bi bider bederatzi, ama sortzi i, eta bi bider lau, sortzi. Biderkaketa hau simplifikatu egiten da. Bidertzen dugun bi zatitzen dagoenarekin desagertzen da. Eta daukagu, iruken bedatzi gehi amazortzi berdin sortzi. Iak batu, bedatzi, eta iru hau bestaldera pasa kentzen. Sortzi ken iru bost. Beraz, bedatzi bost bada, i bedatzi bosten. Hale? Orain, jakinda i bedatzi bosten dala, etorten gara ona, eta kalkulatuko dugu zen badan x-a. Hemen, alduzu epentzatu, hause komplikatu egidala. Tarduan, zer egin? Ba, lasai hartu. Bos behatziren, x-aren ordez sartu, i-aren ordez sartu, beraz, ikendu, eta hemen, bos behatziren ipini. Bai? Behatu duzu, zelan dindu denez. Orain, era egitek banan-banan, lehenengo bidertu. Minus iru bider bos behatziren, dira amabos behatziren. Hemen, beti alduzue simplifikatu, ipini bosteren. Edo inkluso, hemen, biderkaketa egin baino, iru eta behatzia simplifikatu eta bosteren ipini. Nik dena den jarretu dut, zuek egingo zenuten moduan zirazki. Vale? Minus amabos behatziren, kenketa noen bitarrenetan, zein behar dugu? Behatzinetan ipini, oda, emekate egin. Beberatzi, ken amabost behatziren, gogoratu, kenketak eta batuketak izendatzailea komuna egiten danean, izendatzaileak ez dira desagertzen, mantentzen dira,
Beraz, behatziken amabos behatziren, behatziken amabos minus 6. Minus 6 behatziren da kenketa hau. Parkatu hemen nahaztu jate ipintzea pixkat behatzi behatziren zueko betu ikusteko, baina uste dut ulertuko duzuela. Vale? Beraz, goiko kenketa minus 6 behatziren da. Orain, zati bi egin behar dugu. Sarri, zatiketak holan ikusita, ez duzu ez ikusten ondo zelan egin behar diren. Bueno, beti daukazu aukera ipintzeko berdin, minus 6 bederatziren, bi puntu, zati bi, bi baten. Eta orain, gurutzean, bidertu, ez? Minus 6 bider bat, minus 6, eta behatzi bider mi, abazortzi. Minus 6 amazortziren, simplifikatuta, zati 6, minus bateren. Gogoratu, minus hau, goikua edo bekua bakarrik, oza, edo minus 6 edo minus 8 erabili barko genuke, ezin dutugola ipini bietan. Vale? Beraz, horrez etxekin dugu minus 6 bider bat eta bederatzi bider bi. Vale? Bueno, tarun, amaitzeko, ba, soluzioa irazten duzu, eh? Soluzioa berdin, x minus bateren, i, bos behatziren. Amaitzeko, azkenengo sistema, eh? D. Kasu honetan berriro daukagu ez ezagun bat bera bakarri dagoena, ez daukona bere koefiziente bat dana. Tarduan, errezena da askatzea. Ekisa bakantzea. Ekisa lehenengo ekuazioa. Minus laui, bestaldera pasata, gehi laui. Ordezten dugu ekisa bigarren ekuazioan, hau da, ekisa kendu, parentesis bat ipini, parentesia ipini, eta barruan sartu, ba, ekisaren balioa. Bos, bidera, meka gehi laui, gehi zazpik, gehi bat. Orain, bidertu bi hauek, berrogeta mabost, eta hogei i, iak batu, hogeita zazpi i, eta hogeita bo, amabost bestaldera, bakatu, berrogeta mabost bestaldera pasa, kentzen. Bat, ken berrogeta mabost, minus berrogeta malau. Orain, i, dana zati hogeita zazpi eginez, geratzen da, minus berrogeta malau, zati hogeita zazpi, hau da, minus bi. Minus bi bada, ia, ona joko dugu, irazen dugu, x berdin amaika gehi lau bider eta iaren ordez, bere balioa, minus bi. Lau bider mi, minus bi prekatu, minus sortzi, amaikaken sortzi, iru. Hau da, soluzioa, x berdin iru, i berdin, minus bi.